txalo artean atera du lehenbiziko sakea Tomas Urrutiak. Hasi da gaurko partida. Erki gurutzatua. Torre, Xavi! Lehen da bizikoak ies egin dio Doni Bandarrari. Gernika oso berria da. Urrutierentzat lehenbiziko partidan ikusi zen. Zegoela oso eroso. Bigarren honetan. Ez, lehenengo partiduen ikusiakon lehenengo biderrez fronton eta maila horretan jokatzen dena, horren beste jenteen aurrien. Eta bebai gero frontoi honek eskatzen da bena, fronto exigentia da hemen apur bat lotute ikusteakon errebesa bota eran bebai ezban estenditzen, ezban luzetzen posturie, hemen luzetzen ikesi biozu batzera botateko esfuerzo handi barik, fiskal lotute ikusteakon gauza guzti horren gaitxik ez. Baina, bueno, oin bigarren bat da, bigarren partidue, badaki hau zer dan, ja badaki zerren bidaben, eta baia pixkat beste lasaitxasun bataz jokatzen badau, eta beste mota bateko maili edo beste mota bateko joku erakusten da ben. Bueno, gorriek hautaketan bihar dute, Barandikak bi pilota bereizi ditu eta bi horietatik bat hautaz ezan, Lekerikari eman dizkio, arka aukeratu du. Eta badoa Xabi Barandika. Erra. Sakeak entzen ez du asmatu. Barandikak hausat sartu da. Urrutia eta pikain egin du jokaldia. Bai, ez dago ondo gurutzatu Saki Xabik eta Tomasek ondo sartu da. Leko darrien, edarto markau dau eta bikain bot dago ormabikua. Eta entzun duzue Aimarrek zer esaten dion behin eta berriz. Hausat jokatzeko. Beldurri gabe joateko pilotarekin. Bai, hori da eure badakixe gorrisek peloteuen bikote gorra dizela. Bai, Xabi da bai leke pelota egitxi galtzeko pelota egitxek di. Orduan, euren jokue urdinena pixkat agresibo izeniko dau, batez de Tomasek. Horra aurreko kuadruetan eta daukenien errematau eta ia zubertie badaukia. Bueno, horrein honetan errebesez ederki luzatu du. Gero txokoan luze. Zehankak dauzkan. Tu, solo! Errebotea, barrura, ona. Ona. Lekerika. Arro. Libre! Búscale! Urrutia. Zera, pilotaka da. Eraman Lekerika, Urrutiaren aukera, Eskumaz, Ormabikoa, bikaina. Haze tantoa jokatu duten. Biek ala biek. Bai, tanto darra. Eta ia Tomas, tanto bitxen ikustegu beste Tomas bat. Lehenengo partidu da, beste Tomas bat. Errebesaz be ondo luzetzen. Horra aurrien hartu, behitxun dauen bestie. Ormabikoek konfixantziaz bota. Beste Tomas bat, eta partidu itxura politxe hartzen dabi. Lehen da biziko Ormabikoa errebesez eta sake bueltan egindu. Eta oraingo berriz, Eskumaz, tantoa ongi landu eta gero. Ongi gurutzatzen ari da sakeak. Hau aurrekoak baino laburragoa, baina Barandikari sartzeko aukerarik eman gabe. Atzera. Libre! Lekerika. Palaster, Doni Bandarra. Libre! Eskumaz, Leke. Zera. Eta bikain, Benetan bikain. Bai. Ondo, behitxu, kusi dau, behitxu hotza Lekeri, ninda badauko lagazte atzeko partien zulotxue, suabe botako, txitxakatofetan, eta beste patxa bataz behitxute, tranquilidadiaz, oso ondo. Bikain, benetan bikain. Hasiera aparta eman dio. Eta 3 egindako. Bai, Lekepe Eskumiaz entergau, jatza on joko la peloti bizixe ez dauela,
gatxada fronto honetan eskumiaz mina itxie, eta hor ondak labide, bostien zabalera botatza, eta hortik Tomasek behitxo edarto, eta bikain ametxo. Erreboteko zulotik, Lekerika. Moztu, Urrutia, ez du ezker orman sartu atzera Barandika. Eraman, biladoa Xabi, ordu. Eta ez du barkatu, osongi. Barandika ere. Aukera garbia etorri zaio. Segi. Baina ongi bukatu. Gustatu zain partida hasiera. Bai, partida hasiera baten, poltxe doia, urdinepe euren armak erakusten hasi di, eta gorrixeko ondino pelotie besta bizi-bizi epini, euren jokue igul zizau ez deixa erakusten da euren jokue, hau partido hasiera hau, pelolako pelotiaz kostaukoaku da, por bat. Kendo errezabi? Buskale! Kendu Xabi, esan dio. Zo, garrantzitsu hori, zestaz. Zakiek entzia. Oso garrantzitsua, bai. Horror, sabia, venga. Normalean, pilotan. Abantaia izaten da, xisteran ez. Arazo bat, izaten da, sakea ateratzea. Eta zemate, aurrelari hon dizen, maila oso honekuek. Baina, zakien alrebeste zinek, eta partidu asko, bereze beste aurrelari xe, baina maila asko beha ondixo izen da, partidu asko galdu usiaitxik. Zakien alrebestu, eta bestiek zaketik hainbeste tanto itxetzaz, da eskematen ezin irabazi. Txartzat eman dute hori. Urrutiak dezente behartuta sartu behar izan du hor. Eta botea egin izango dio. Askiaren barruan protestarik badakizue zalantzen txokoa ere badaukatela. Orain jokaldiak berrikusteko eskubidea badutela, joko bakoitzean behin eskatezake bikote bakoitzak, baina ez dute horrelakorik eskatu Urdinek. Ongi Aimar, ongi Leke. Erreboterak egotzi Lekek. Un palaster erki Urrutia. Ikaina Aimar, etzen erraza. Eta ongi gurutzatu. Ongi punpagoran Leke. Eta ezker horma sartu du gainera pilota ongi. Hor Lekerikaren meritua izan da. Eta hau ere tanto punpalaster pilota zailak sartu dituzte. Eta erritmo honean jokatutako tantoa izan da. Bai, horra Aimarrek euki dau, boteko rio bat ezabalien hartu da bela. Eta ez dago ikusi, Xabi barruen preso euki da bela, hormabiko botateko modun, Tomasepe ez dutza esan bi edo aldotzan esan horre bi, eta aurrelo eixek kaso inde hormabiko botatez pero, tanto itxelokore bideo, zenine tanto de kontra. Hormabiko horretara erra zeldu da Barandika eta gero txapa gaineko ederra. 5-3. Iztu handian egindako Hormabikoa izan da, baina ez du zabaleratu. Ia eskura etorri zaio. Gernikarrari hemen ikusiko duzue. Venga, hormana horre, venga. Eta hortik erraz. Venga, búscala otra vez, búscale. Bukatu du. Bai, esposu horre Hormabiko ezabatzen, eta gainera Xabin kontra, hain kapare gabi daukezela, normalin hori pasauko bat. Aire, libre, laza. Atzera Urrutiak. Lekerika. Aire, sale, ponte bien. Venga, dentro. Cierto, aire. Bizi du, tokora bikain Barandika, gosongi. Barrura, agindu dio Aimarrek, baina erdi-erdian utzi du eta gero eskabalekua galduta geratu dira. Eta Barandika ere oso zorroz, iruna egindako dituzte. Aurrelariek, Lekerikak ere bai, ezkerro jarritako pilota ura, gorriek galdutakorik ez dute, Urdinek bai, Urrutiak galdutako bi. 6-3, orain txautsi behar diote, Urdinek. Ongi, ez zuen bat ere erraza atzera, ongi
lekere. Eskumaz, Tomas. Sale, sale bien. Dentro. Barrura. Ormabikoa, ez da zabaleratu, erraz heldu da. Urrutia. Eta ezin izan dute deus egin Barandikak eta Lekerikak. Lehen bere burua Urrutiak saldu du eta Barandikak baliatu, orain beste aldera. Barandikak bere burua saldu, Urrutiak aprobetxatu. Bai, Xabi, Ormabikoa engainetera botaten da, albotik, azkeneko momentuen, baina ez da bape zabaldu erain, eta Tomasek ebai moztu egin daue beran Inter guztixaz, eta bixen txertera botata, tantu garrantzitzu eurentzako, izate abantaiatxu hartu egon da horrexek, takadatxu egin dut, eta bintzete takadatxu hori mozti elortu dago. Ongi gurutzatzen ari da, Urrutia sakea. Aire, libre! Reboteko zulotik Aimar. Barandika. No! Erra. Venga! Xabi Sojoan. Eta kanto, erki pausatua izan da. Urrutiak ere hanka harinak ditu. Gaztea da eta sasoikoa da. Baina oso egoki jokatzen ari da. Errematean gauza oso politak eta erraz egiten ari da Barandika. Bai, dominatzen dabiz peloteuen apur bat, Aimar dabil edatzeko zuren sartzen. Ja, bate, Xabi, deskantzua, venga, Edatzeko zulotik gainera eskumiaz hartu, Zabalin hartu eskumiaz, hortik asko atzeratzi gatsa da, errebesaz gehitxu aldozu atzeratu eskumiaz ez horremezte, eta Xabik leko nien hartu dau, ondo behitxu, eta berak enbidamena egin dau, perfecto. Barandika. Segi! Amaika terditik Aimar. Sale! Ya, corra, pásale. Perdón. Unfagora, ongi berriatu arra. Aire! Aire! Pújale. Libre, las. Ponte, sale. Aire! Y Aimar. Aire, libre. Búscale. Eskumaz, Lekerika. ¿Quién? Urrutia. ¡Sale! Kamargeratu zaio. Urrutia. Atzera luzegi. Errebesez orain. Eta zailarri. Unai. Haze pilota sartu duen. Urrutia atzera. Hori ere luzetxo. Erreboteatu Xabi, Urrutia. Moztu, hor da Barandika eta atzeratu. Eta ez zin Aimarrek. Kanto honetan agindu egin dute urdinek. Bai. Eta izan dituzte aukerak. Baina Urrutiak eskuma zatzera jo duenetan ez du behar bezala neurtu. Errebotea. Ez dute tantoa bukatzen asmatu, hemen ze pilota sartu duen Lekerikak. Bai. Ikusgarria izan da. Bai. 8-4, lehen biziko jokoaren atxeden aldira heldu dira. Eta, alde polita daukate gorriek. Baina oso norgeiagoka bizia eta ona ikusten ari gara. Aurrera, Ane. Iñaki osa goikoetxea daukagu gurekin, Xabiar Iñaki, Gabon. 8-4 gorriak aurretik urdinek aukerak izan dituzten arren. Bai, hasieran ondo hasiria, gero nintzen bai Xabi eta Unai pareja sendo bat izan da, behaien lan egiten ari dela, eta guain behaien abantaila hartu dute, eta ikusin behar partida horrean nola dihoa, baina urteaneko balentik. Ze partida aurre ikusten duzu? Bueno, nik usten dut Unai da Xabi diala, hor favorituak, behaien errenkoa markatuko guela, baina ikusi berra doez, Urrutia errematatzera, takatzen da ibiliko da, eta tantuak azkarra maitzen. Iñaki eta zuek oraingoz atxeden pixkat badaukazue urtarriaren 9 arte. Bai, hori da urtarria behatian jokatzen dugu guk, urrengo hilabetian da deskantzo dakau,
guain fizikoaki mantendu, bezuare ondo zaitu, rekuperatzia euneko-unea, eta behin gabonak eta pasata, gure partida izango da, eta berre emaitza hon bat lortzeko aukera da. Ea, eunean ibiltzen zaren, eskerrik asko Iñaki. Zuei. Iñaki Otsagoikoetxea. Zumaiako pilotari veteranoa, baina oraindik ere onenen artean jarraitzen du. 8-4 beste tantoa jokoa. Zabalean, sartu eta ongi moztu, ongi Aimar. Errebotezuluan ezin lekek. Aimar. Ponte, sale bien. Ponte bien. Ahí. Bueno, ez du erreboteatzeko aukerarik izan. Pilota zabalerantz zetorren, zabalerantz, botea barruan, baina gero txapara joan da. Eta bederatzigarren tantoa gorrientzat, 9-4 eta badoaz Gernikarrak. Bai, hasieran urdinek mondabe horre burrukatzeko almen aukiela, eta baina gero Iñakik izan dabe modun, gorresek hasi di errimue marketan, errore gitxi egin de, peloti atzeratu, eta aukerako pelota horretxek arrezgau idana, eta bastante abantai hartu dabe, eta agintien daz. Eta orain errebotean dena ematera joan da. Bueno, ya forza de gartzuzenak. Bueno, venga. Atere kontroli gabe gora joan zaio. 10-4 lehenbiziko jokoa kontrolpean dute. Xabi, sake oso ondoen bai, venga. Xabi Barandikak eta Unai Lekerikak. Busca, vamos, Igertzen da, vamos. azematen bikotien artien gorrixe konpenetrazio bide aukiela, bizita gutxien alkarra joatzen. Maila honetako eta mota honetako milaka partido joatzen daz. Eta gorrixek Aimarrek jokatu gotxu, baina Tomasek ez horren beste orduan igertzen da hori konpenetrazio faltie edo desberdintasun hori. Bigarren pasa, orain sakea zabalera, Aimar. Boiz no! Lekerika. Aire. Pusa. Libre, lanza. Sale bien. Voy. Errebotea. Barandikaren zazpitik eskumaz. Aire. Búscale. Pagoran ongi Lekerika. Cochino. Erreboteko zulotik Leke. Hor agindu egin behar du Aimarrek. Búscale. Bai, hor pizkat agresiboa, izen bida berre dezaz. Pelote hori barik, veloziai mota, apur bat agresibo txua izeta, baina, bueno, gero konpenetrazioa pizkat gehitxo hori da, apur bat berba inen alkarreaz, eta apur bat bisek batera ibili frontoienez bakotxa bere aldetik. Hemen horixe falta izan dute. Elkar behar bezala hartzea. 11-4, badoaz. Iruna joan dira. Bizoke? Eurrera! Baina Boiz no! ondoren arrezkeroztik tanto bakarra egin dute urdinek. Eta gorriak berriz, 12 heldu dira jada. 12-4, moz geratu zaio errebote hori. Nafarroa bereko pilotari gazteari. Eta zuzenean lurrera. Venga, Tomás, vamos, venga. Bai, iztabiz ez, Aimar bestin dago agindu hartien. Tomasep hor hasieran euki daue aukerako pelotak eta botatxu tanto politxek amaitxu gotxu, gero ez dago biolako aukerarik edo ez dago indabenin ez dago asmatu. Eta gorrixek aginte zuen daz. Eskumaz atzera Lekerikak. Egiten ere lanak izan ditu Aimarrek. Barandika. Sale otra. Venga, pásale. Boiz no, Barrura, ongi urrutia. Libre. Eutsi Lekerikak.
zera urrutiak. Gora, gora! Xabi zazpitik. Aire libre. Sale bien. Sale. Venga, segi, jolasten. Atzera, Xabik. Eta ino. Matematikoa guzti, bikaina, Bikaina. Gaur egonen Xabik, eskumeko erreboteik boteretzuna bera dauke. Eta konto honetan, eskumeko errebote horreaz, min asko itxen dau. Edozein lekutatik edozelako pelotiai veloziadia eta atzeratu itxen dau. Askotan petzetezu, 10-tik, 11-tik ezin dau pasau, 12-tik ezin dau pasau, eta derrepentien buruz gain pasatetzu, baina ziztu bizian, eta argi erakutsi dau jokaldi horretan. Ikuskarri izan da errebote hori, eta jo duen txitsaka 14-4. Jokoa ia eskuan dute Gernika-Lumoko pilotariek. Urdinak apur bat partiotik urten egin di. Egon di hor tramo baten partiduen haitxe parekatutza zidi, gero apur bat urran dauzela. Zortzi eta lau zijoa zela eta ere artean, pelotatzen ikusten hain hautsita zegoenik eta baina gero bai. Gero ja horre deldu da guztizkundi partidu. Tanto politxepe ikusi hogu, tramo horretan, eta baina oin guztizkunde. Beste pilota bat atzeratzen dago. Eta hor joi da bendingoiko sari apurtu inda. Segiduen eta Xabik epaiai emotza esaten hau apurtu den. Ekerikaren eskuin beso horretan badagatza, Bai bada. Bauko hori goiko aparra bezuek. Dania joate, endu nien han ibitzen eurrezko kateiaz kamiseta bari pasietan plaixen zier eta emote ban beran, beran lekuen zeuen tak izan zan. Ontsa torri azte burura hoxe imagena. 14-4. Barandikaren sakea. Va. Zeinakoa egin duen Urrutiak, eskuz ere ez da erraza zehatzago egitea. Txaparen gainean, labur. Begira. Ongi sartu da, hau sart. Eta zoragarri egindakoa. Bai. Perfecto, dau. Xabi, besta ondo burutzatu, aprotxa egin dugu hori aukeri eta hobeto ez egin jokaldi hori. Esatea da errazena, baina gero han egon behar du eta oso ongi. Haze pilotak sartzen ari den. Eta gorriek galdutakorik ez dute oraindik bat bera ere. Bai, eutxeztata dena. Erreboteko zuloan haze pilotak sartu duen orain ere leke. Barrura Tomasek, Arro Xamar, arazorik ez, Barandik. Etorri. Esan dio, baina ez taba joan. Ez behar bezain harin behintzat. Garbi agindu dio. Eta oso garbi entzun dugu denok. Barandikak etorri esan dio lekerikari. Eta bueno, bat bera galdu gabe zeudela esatea aski lehenbizikoa galtzeko. Begira. Hemen pilota zaila sartu du. Pilota zaila asko sartzen ari da. Guzimendu handiko defentsa egiten ari da, baina gero ez du pilota horren botea behar bezala neurtu, berak espero baino laburrago geratu zaio eta ez da heldu. Bai, danak esaten dabe, Unairen hori atakie dela, erasoko hori eskumie dela, beran ezaugarrixe, baina nik izango neban, beran ezaugarri handizena bere defentsia dela, da pelotari bat, partiduen oso pelota gitxik sartzen dau, zelako pelota zaiek dana sartu txu atzeko paretien, esker paretien salto ondixen inde, bere ezaugarrixe defensia ez ala izango neban.
Ederra izan da Urrutiaren azkenengo hormabiko hau. Utsa falta zuen Barandik ageltzeko, baina ohartu denerako edo heldu denerako sarea gainean zuen. Aupa, Venga, Xavier. Bai, hemen azkenien apur bat sartu jozta urdinek. Partiduen, tanto batzuk egin dabe. Eta garrantzitsua da, bigarren jokoari begira. Bai, hoizizatan, una bigarren beste mentalitate bataz urtengo da, bigarren jokora. Takea luze ongi gurutzatua. Ara. Urrutiak zer nolako jokaldia egin duen orain honetan. Denok engainatu baitu guztiz. Zeharo ustekabean harrapatu baitu eta dotorea izan da. Oso dotorea. Eta oso saie hori jokaldi botatie. Hor, azkenengo momentuen posturi aldatu. Ja, behetik sartuta zeukan, eta azkenengo unean, jarrera aldatu eta saietxetik txapa gainean zoragarri utzitako. ¡Aire! ¡Venga, ya la pared! Atzera Urrutiak, Punpagora nongi leke. ¡Venga! ¡Sale, venga! Barruan da. Pelota gatxa. Baina txartzat eman dute. Bai, behitzera doia. Ama boskarrena. Eskatu indegu barra. Uste bat eskatu indegu, Laimarrek. Errepikapena? Bai. Berrikustea, bai, Bai. Beno, orduan oraindik. Hala? Zalantzen txokora doaz edo jokoa amaitu da? Bai, ez zango nola nindau eskuaz zalantzen txokora seinalatuz, nahi da bela ikusi, eta bai, motzen dau bai ez, Bai, ez zat nau berak buruaz. Beno, Zigor Etxebarriarekin izketan ari dira, enpresako arduradunetako batekin. Berrikusteko eskatu diete, ea irudiak ikusterik duten. Eta, horrek esan nahi du, oraindik 14garrena. Bai, baina 15garrenik ez dutela, hemen jendea pilotazaleak ere nik uste... Bai, badituzte irudiak, Xabier, eta epaileak badoaz zalantzaren gunera, zalantzaren txokora. Arrazoi izango dute, epaileak. Bai. Jokaldia berrikustera. Irudi horretan nahiko garbi ikusten da. Bai, kampeon da, Pilota irten egin da hor, osorik irten dela, eta atzeko epailearen zat gainera nahiko erraz ikustekoa izan. Bai, aurrez aurre uki dau. Berak ez dau, ikusi ondo berak ez dau apur bat oso forzaute hartu dau, eta nik uste berak ez dabela sentidu peloti ezin daben, orduan ez daki punpa izan edo ez, urten daben zestatik urten daben edo ez, baina bai, horre, argita garbi ikusten da. Oraindik ere ez dute ofizialki jakinerazi epaileek, baina ni harrituko ninduke. Ontzat emateak, ez txartzat emon dabe. Bai, txartzat eman dute, beraz. 15garrena. Orain jarriko dute, bai, jarri dute dagoeneko. Markagailuan 15-8 irabazi dute lehendabiziko jokoa, beraz. Barandikak eta Lekerikak, eta aurrelaria Xabi harrapatuko du Anek. Xabi, orekatuta hasi da leia, baina berdinketa segituan buskatu duzue. Bai, bastante flojo hasi gara. Lekek ezin zentxoken du Urrutiari pelotie, eta Urrutiak irurren mategaz edo, partidue ondo hasi dugu, ezta? Gero guke nik uste dute segidu ingula, eta azkenien eta takada handi bat ingu. Hala ere, bukaeran urdinak partidan sartzea lortu dute. Bai, 14 joan gara, fallo tonto bat ingu da bitxu. Azkenien beste lautantu segizen eizko ez. Guk partin segitu bigu, nik uste ondo jolasten gozelako. Zorte hon. Eskerrik asko. Ederto diardu bikote gorriak bai, 15-8 irabazi duten lehendabiziko jokoa, bere ala hasiko da bigarrena. Bigarren jokoan gaituzue dagoeneko, luze ateratakoa izan da, baina ez da zazpiko arrastora heldu pilota hori. Atzera Lekerikak. Ea orain bigarren joko honetan nola sartzen diren. Urrutia. Eta Aimar Aldazabal. Punpagora nongi berriatu erra.
Atzera Barandikak. Eta gora alde egin dio Aimarri, oso behartuta erreboteatu du. Bat eta huts gorriak aitzinetik. Bai, Xabik eskapadia aprobetxatu dau. Goitxe beda apur bat, iru laurden errebesaz, Escape jartz mauen. Batzen hau, goze korrioa, venga. Txitsak hain dau. Aire gauzun aire, ez da bai, venga. Venga, venga, zer rima galduarik, venga. Venga, busca. Barandikaren sakea. Venga, Zabitzu. Venga, sakie. Amarrean pumpa. Sartu eginda Tomas, txokoan pausatu eta tanto. Arremate ona izan da. Ez zuen asko falta, alere Barandikak. Bai, zango neban, Xabik ez da huen galdutako azostauket, baina sakien ez da biela olako fin ja Tomas hartoko batzu eta, izkaz tanto batzuk eta, zotat ikusten oso gustora sakien. Apa, Zabitzu, venga. Beurena, Ongi gurutzatua luze. Atzera Lekerikak. Venga! Pumpagoran Barandika, atzera. Aire agindu dio, ezin izan du Aimarrek jaso. Urrutiak Barandikaren aukera. Eta txapapera joan zaio. Txokoan Niakoa dejada egina izan du, baina erori egin zaio aukera. Ezin garbiagoa. Bai, azken arte, oizta, junda purbate azkenien engainetera modun botata, baina ez dau hori posturi ondu baina azkenien dikana ari bota dau eta txapapera hori hortik, hori regalotxu edo hortik. Mira. Vamos, Tomás, venga. Bi eta bat, Urdinak aurretik. Aire! Ongi Pumpagoran Aimar. Arro. Urrutia. Boste terditik eskumaz, moztu. Ez du ezker horban sartu. Korri! Oiz no! ¡Aile! Vamos ahí, venga! Atzera Barandika. ¡Sale bien! ¡Centro! Barrura Urrutia, erdian utzi du Barandikaren aukera, Ormabiak eta tanto, ongi salgi. Ongi sartu eta hobeto bukatu. Bai, horra Aimarren ikustu, berak, sartu dibala, horre errebotera ondi gorri peloti ez da olako gozagarri gon, eta berak errebesa sartu eta defensan jarraitzu. Badauke errebesa, badauke aldotza Lekeri errebesa ze defensan pelota akabaka ibili, baina horre ez da gero Tomasek motxikatuako, Zabalera urteta erreboti eta Xabik, hortik ondo bitxute, oso ondo amaitxu dugu. Urrutia abiadura ikaragarrian zijoan pilota hori. Berez Xabir zeraman norantza berean etorri da pilota, berez pentsaliteke, eskura etorri zaio, baina zeraman abiadurarekin ezin izan du kontrolatu. Bai, berape nahi bota dau, zabaltzera barik, belosa zabaltzera, baina belosa dana botatea, eta Xabik hain gainera etorriako pelotia, ezin izan da bela, eta epaile beztabi irrimin ibili, pelotari. Xabik txokora nahi zuen, ezker horma ukitu duenean, salduta geratu da Urrutia. Iruna! Saki gendu dira, bale? Venga, sake Lucie Zabik entzen, Beste da nahitze Zabitza, venga. Urdinak nik ustote, azken lehenengoko txampako, lehenengo esteteko
azkenengo atakadatxuek emotziela konfixantzia eta bigarren zetien burrukatzen hasi die. Urrutiaren Ormabikoa ikusgarria, jo. Abiadurarekin, txaparen gainean, ongi gurutzatua. Aupa, Xavi! Aparta. Ikusgarri. Venga, esta, venga, ventaja vamos a coger, vamos, venga. Hubeto zirik egota. Aupa, Saitxo, ondo, venga! Oingoaz, Oingoiez, venga! Zoragarria. Venga, Tomás. ¡Aire! ¡Aire! Venga, suda. Urrutia. Eskumaz amabitik, leke. Ezker Ormari helduzi joan, baina erki sartu du nahi. Ormabikoa eta erabat ustekabean harrapatu du Barandika. Ez zuen uste hor botako zuenik. Oso albotik egindakoa izan da. Eta motzean. Lehen Barandika bera bota dau, hoxe barnien nahi ban lortu, baina lehen Tomasek ez dut engaino honetan Tomasek engaino dau. Mote ban, ez zeko mogu zela, baina ez, ondo geldi gatu da peloti eta ondo botatako okaldixe Tomasek. 5-3. Horrelako hasiera behartzuten bigarren joko honetan urdinek. ¡Aile! ¡Aile! Tanto biko abantaiatu eta ia, aprobetxeten badabe. ¡Aile! Amaika terditik, Aimar. Eta epailea tantoa berriz jokatzen usteko prest zegoen, baina Barandikak sartzea erabaki duenez, azkenean, arkere, jarrai ezazue, esan die. Bai, leke bera jageratu inda, Aimarro bai, Tomasek emate bat negeratzeko, baina Xabi jarraitu inda da. Pero unaik, Omabikue, txapara. Zabitxu bat, Hortxe uzu, dena geldituta zeuden, eta bazirudien, hauek, jarraitza erabaki du Barandikak, tantoak jarraitu egin du honen bestez, eta azkenean kanpora joan zaio. Lekerikari Ormabikoa. 6-3. Hori. Tomasek errebotien hori midautzen den. Saiatu da Interraz botatera eta engantxa bihotza 3 lau bider, Xabiri zabalera etorriako onduen errebotea dugu eta barrura. Punpagoran erki berriatu erra. ¡Ponte, sale! Lekerika. ¡Ponte bien! ¡Venga! ¡Dentro! ¡Eso es! Errebote ederra. Ikainunai. ¡Entra! ¡Pásale! Izan du pasa. Horixe agindu dio atzelariak baina. Bikaina Aimar. ¡Busca! Lekerika. Ez du ukitu nun bait. Motan, baiet? Epailei begira geratu naiz eta haiek ez dute eskurik jaso. Barandikak pasatzen utzi, ongi leke. Hor ere ez du ukitu. Birritan saiatu da ba. Bai, jamanda bisetan ikutzu da bera, baina. ¡Dentro! Hortxe ez da protestak. Barandikak barrura eta tanto. Bigarrenean sartu du hor pilota Aimarrek. Tanto gorra jokatu dute ona ere bai. Eta gorrientzat izan da. Ongi jokatzen ari aiz, esan dio Urrutiari Aimarrek. Segin gubinez, venga. Eta bai. Lan polita egiten ari dira. Bai, tanto darrak ikusten gabe, bigarren zeto honek. Eskobe kompetizio geisha, eskobe burruka geisha. Eta bat dagoazen, venga, bat. Gehitxua zango neban. Eta, itxura honindoi bigarren zeto hau. Tomás, busca! ¡Búscale! Venga, hermana, venga! Urrutiak Saetxetik atzera. Eta tanto. Lekerikak
ikusi du, jartzeko arazoak izan ditu, nora irten behar da pilota hau, eta ez du asmatu. Baina beste behin, zakien Tomase beste zake bat ezartzen dana, hortxe dabil Xabik izatetik. Ezkeran ez dau ondo dabil, ez dau fallo hondirik egin, baina zakien eskat aldre bestutza ikusteo. Ara, hori Xabi Barandikaren mikrotik iritsitakoa zen. Eta ark berriz Ibonena entzun balu bezala. Sinkronizaitzen. Atzera Aimarrek. Aimar. Barandikak ezin eta Lekerikak ere. Eskuinka da ederra jo du. Berriatuko atzelariak eta lehendabiziko jokoan 8 eta 4 joan dira, baina gorriak aurretik, orain berriz, urdinek dute Lautantoren aldea atxeden aldian. Eskuinka da ederra izan da Aimarren hau. Bi egindako ditu Berriatuarrak, galdutako bakarra, Lekerikak 3 egindako eta galdutako bat, eta aurrelarien datuetan ez dagoa alde handirik. Barandikak eta Urrutiak 12 egindako dituzte, Barandikak bakarra galdu du, Urrutiak 3. Aurrera, Ane. Imanol López, Gabon. 8 eta 4 urdinak doaz aurretik, zer gertatuko da gaurkoan? Ez dakigu, ez, baina ematen du, Tomas hasia pixka bat errematatzen, eta ari zaizkio gauzak ondo ateratzen, eta komplikazio batzuk datoz. Imanol, bigarren faseari ekin diozue, zuek ere puntu premian zarete, datorren astean jokatuko duzue presio hori, nabari alda? Nabari dana da, ez bada irabazten kanpora goazela, presio puntu hori nahi asko gustatzen zait, baina, honena da, entrenatzea, gaur ere Diegokin egin dugu pixkat, kontaktu pixkat kantxarekin, saiatu gara, ekipoa sendotzen eta horre laguntzen duen urrengo partidurako. Tanborindegin min hartuta jarraitzen du, Urko Lekerika eta Menbiel izango dituzue aurkari, ez dira aurkari errexak? Ez, azken finean lehengoan erakutsi zuten, Lekerika oso ondo ibili zen, gaina bertako semea, eta Menbielek beti bere lana ondo seguru egiten du. Beraz, importantena gu gure lana ondo egitea eta hori lortzen badugu, ojala irabazten dugun. Eskerrik asko, Imanol. Eskerrik asko. Imanol López, lehendabiziko jardunaldian ez ziren ongi ibili. Diego Beaskoetxea eta Imanol López. Eta huts galdu zuten, punturik bat ere gabe dira beraz, eta datorren esteleenean, hauek ere, dena ematera irten beharra. Eta Xabier berak ere esan du, partida hasi aurretik entrenatzen aritu direla, begira egonatzaile eta horrek zegoen bromari. Pero serio jokatzeko, serio entrenatzea, komeni da. Hortik hartzen da dana, ez? Hamenen eguzu kantxan rendidu eta partido zedixu batein lehenengo aurretik datorren entrenamentu eta preparazioa dana, garrantzitsuena, bai konfiantzia hartzeko, bai zure bikotiaz konpetentretako, eta neue begire ona, eta entzaixo edarra indabe partido horretik, eta gogo dana zikusten urrengo jardunaldi dira. Urrutiaren sakea etenaldiaren ondoren. Urrutia, Pumpagoran aukera polita zuen hor sartu izan balu, baina ies egin dio saskitik. Bai, nahiko behien hartu pelotia. Ja, nipezko petetan egon dala hartu orduko zer bota, ikusi hau eleko honien arbola hartu pelotieta. Da, tanto garrantzitzu zan hori, da, nahiko. Venga, Zai, venga, tanto, ya sin fallo gizo, Fallo barik ezabi, venga. Ea orain, sakean asmatzen duen. Bi pasa ditu eginak, Urrutiak bat erez. Baina sakeak gurutzatzeko garaian, Urrutiari airea eragozteko garaian ez dabil oso fin. Orain bikain, luze eta ongi gurutzatua.
Aurreko horman erori eginda bikain Xabi. Erreboteko zulotik Aimar. Bikain Unai. Ez pilota sartu duen hor Punpalaster Zabalera etorrita. Aimar ere ongi. Leke. Erdibidean geratu da Aimar, bueltan izan du aukera. Unai, seiterditik eskuinez jeitsi Luzegi. ¡Busca! ¡Y ahora! ¡Aire! ¡Aire! ¡Empújale! ¡Aire! Atzera Urrutiak. Aimar, oso. Venga, Laza. ¡No, no, no! ¡Voy! ¡Suelta! ¡Bien! ¡Corri! Lekerika, zortziterditik, txapagaineko ikaragarria. Ikustekoa izan da hau. Aurretik Luzegi moztutako bat izan du, baina hau aparta, Bai, gaineratetik ikusi dau, Tomas Zabalin daukela, eta txapagainien fenomeno. Zagir rebesagaz, Zauzitzen dira, Zaki tantu hori abantaiatxu mozten jumbida bela, nahi dabe eurek hau bigarren zetan izen patera ez betxela june hori partidue, eta momento klabe baten tanto darrein. Punpagoran Aimar. Erori eginda. Eta horrek gauzak pixka bat zaindu egin dizkio. Punpalaster sartu behar izan du, baina goixamarrean hartu du pilota. Eta ezik, 9 eta 6 tanto garrantzitsua. Bai, horre pelotak jauzteatzenak zentetezu zegoena datorrela eta errepetien holan jauzten izenin, erretak izaten oso deseroso hartzezu eta askotan ikusten dolako erroriek. Venga, Tomás, vamos esta, Venga, ánimo, vamos. Venga. Eta urdinek, nahi dabe, euren abantaiatxu jarraitxu eta borrokatu, zeto honetan. Ongi ari dira borrokan. Venga, empuja. Gultza. Libre, Lázaro. ¡Tú! ¡Corre! Ongi Barandika. Eta errebotean ez zertarako aukerarik ez du izan Aimarrek. Bikain, Gernikarra. Autopera, venga, bate, Bai, hortik eskumiaz jokatzeko izauke peligru, horre espozu asmatzen, aurrelari xai leko onina motetzazu eta gaina zeu aurreratute baza, hartzi zabal-zabali labatezu, xabi ikusi dago hori, eta interdi txikitxiaz bota batzera, eta txitxak eratzen. Venga, bat gizor, Xabi, venga! ¡Aire, si puedes! Ez du sartzerik izan, eta Aimarrek orain hanka sartze galanta. Sake luzea izan da, ongi gurutzatua, aurrelariaren sartzeko zaila, baina ez zeukan. Arriskatzen ibili beharrik ere, atzelari aurtzegoen, eta begira. Bai, hori konzentrazio faltian, nik uste lehen tantu jakin da bela, eskumiaz barik errez batu ibala, eta hortzen zein, konzentrazio faltian ez da nintzen dute. Urrutia sartu eginda atzera. Eraman Unaik, Urrutia sartzen badu aukera. Zirrizta eta tanto. Ongi sartu du, eta gero abiadura hundiarekin ezker hormara. Eta alako abiadurarekin ezker horman sartzen baldina da, beti arazoak. Venga! Eta Tomas, beste Tomas bat ikustu, aurreko partidutik. Kobe ja frontora inde geisha, beste lasaitxasun bataz, beste adore bataz. Eta gaur asko guztetan guztetan jokue. Búscale! Luzegi. Hau izan da,
Donibane Garaziko aurrelariak egin duen lehenbiziko pasa. ¡Au, Balek! Venga, oazen valiente, berbetan, venga, tanto y tanto, venga. Vamos. Oazen, Xavi. Atzera Barandikak. Eta hor, eskatu dio Tomasek, baina ia oso berandu zen, ies egiteko ia Venga, tranqui. Bai, zailtzuen. Azken barrure, vale, venga. Berez berak erosua duken Aimar baino, eriteko baina. Venga, luze, Xavi, luze atako, Normala, venga. Hemen txeguzue. Xavi, bate, Búscale ahora. Bate, venga, berretan, venga. Urrutiako betu zuen, pasatu egin du pilota horrek Aimar, baina eskatu da dion garaian eskatu taia ies egiteko betarik etzaio geratu. Ongi gurutzatu asakea, orain hobetu zio bate, Gernikarra. Busca. Unai. Aire, venga, llega pared. Aire. Aimar. Torri. Eskuinkada ederra, eta tanto. Abiadura handia eman dio, eta Pumpagoran oso beharturik sartzera behartu du. Bai, Unai Lekerika. Dauken dana zemotza, eta bixen bitxartera botadu pelotia. Oso leko txarrien ditunizta, eta tanto ona, momento importantia. Eta 11 eta 9 bigarren joko hau aurrera doa. Eta bitantitxo abantaila horri eutsi egiten diote Urdine. Ongi gurutzatu asake hau. 10 terditik eskuinez Lekerika. Ongi Urrutia. Asko balio dut Antone. Tomas, atzera. Irten da. Ez, Barandikak uste beste, baina irten da. Erki Aimar. Eta eskerrak sartu den, Bai, hori peloti gatza. Aile, libre! Dale, venga! Erki. Oso ondo, Xavi. Aimarrek errebesez ongi luzatua. Eutsi Lekerikak. Eskumaz orain berriatuarra. Jaitsi. Barandikak atzera. Eraman Aimarrek, Xabik. Ez du sartzerik izan. Ongi Aimar. Barandika. Eskatu egin dio pilota Urrutiak, baina Pumpalaster sartu egin da Aimar. Ez zintzaskian errenditu. 10 eta 11. Intentsitate handiko tantoak jokatzen ari dira. Partida zabal-zabalik dago, lehen da biziko jokoa gorrientzat izan da, baina bigarren honetan oraindik ere aurretik dira Urdinak, eta ez da ezer erabaki. Bai, niok partida zabalik dira hemen. Hor dauke abantaiatxu, hain tanto batera, eta tanto danak amendik aurrakuk gogorrak izango du. Ondo, Xavi. Luzegi. Venga, Hirugarren pasa. Venga. Vamos esta. Da, zabaldu, venga. Venga, búscale ahí. Xavi, txupate, Venga, oso ondo, Xavi, venga. Eta laburregi. Aurrekoa Luzegi atera, eta gero orain laburregi atera du. Xabik eta arazoekin dabil. Barandika pilotaleku hau ongi baino hobeto ezagutzen du. Eta sakeak 10 ateratzen dituzte gainera, ez garai batean bezaine urrundik, baina arazo handi egin dabil. Bai. Eta hau larrutik ordaintzekoa izan daiteke. Eta haze momentu den, eurek momento... Vamos ahora, venga. Errori eitxi, gogotik ordaindu zeinke. Oso aldrebestute da bizakio. Urrutiak ere Luzegi atera du, honek bigarrena. Beaz abitxo oingoaz, Oingo yes.
Venga, Tomás, vamos. Venga, txapelu, venga! Horra usta, venga! Eta hona egin momentu oro animetan. Bai. Alaxe ari da. Sakea labur, baina lauko arrastoa gainditu du. Aimar, oso behartuta baina sartu. Barandika, atzera. Ongi Aimar, biladoa Xabi, ez da sartu, ez da usartu oraingoan. Moztu naik, sartu Tomasek eta orain Komeria, gorrientzat. Ongi unai, sartu beharra dauka. Atzera txitxakaren bila ez du ongi neurtu, Luzegi. Barandika gerreboteatu, tanto garrantzitsua da oso. Barrura, Luze ordea, heldu nahi eta sartu. Urrutia oso behartuta. Haze tantoa jokatzen ari diren, eta garrantzitsua da. Ongi Aimar, gora! Ezker Orman. Marratik gora alde egin dio. Berriatuko atzelariari 11 eta 12 eta zer nolako tantoa jokatu duten. Ikusgarri bate gondia intzen gero bestik, dana defensa mongo. Eta azkenien Aimarrek peloti arrotu nahi zen dau, ikusi dalako ati ezabali daula eta pronto horretan oso eskate gurutzatzen bolan arrotu zimine pelotia, segidion juteatu horrezke pareteko zare horretara eta momento txarra olako zergatik. Vamos, Búscale, Tomás, búscale! 11 eta 12. Bila pilota. Diotxa atzelariak Tomasi horreztu deus egiterik izan. Aimar, 11 terditik errebesez. Amarretik eskumaz orain. Búscale! Bikain nahi. Aire! Venga, empuja! Ja, sartu eta atzera. Zenolako lana egiten duen hor defentsan, nekerika. Venga, empuja! Ere ez daugarrizia, defensa nor. Barandika erdi pasatutako pilota eraman. Aimar, zortzitik sakatu, baina ez du gainditu hor lekerika. Eta pilota horrek jagia egin duenean bi urdinak buruz gain pasatu ditu. Bikain lekerika, lehen da bizi defentsan lan aparta eta gero eskumaz sakatu inman goitik berako jagi ikaragarria eginarazi eta partida berdintzea lortu dute gorriek. 12 jaun Andreok. Bai, Aimarrek horrezkatu eta gero azkenin sartu eta dugu ez olako jaizitxean mondiar, gero ikusi hau zubiro diela eta... Búscale! Aire, si puedes! Zubira azkenin. Eroritako pilota, ongi. Aimar. Vale, bien. Ponte bien, venga. Venga, Xavi. Venga. Venga. Eraman oso behartuta. Barandika punpagoran sartu da atzera. Aire! Saca! Atzera Xabi. Aire! Eutxe Aimar. Berriz ere atzera. Aimar. Ongi. Oso gorra bai, Bai. Eta urrutiak ezin. 13 eta 12 aspaldian atzetik izan dira. Bana 2 eta 3 joan dira joko honetan. Geroztik 8 eta 4, 9 eta 6. Eti aurretik joan dira urdinak. Baina 12 berdin du eta orain aurretik dira Gernikarrak. Eta bakixe unaik eskuaz, indarreko gesto hori indau bakixe zelako importanti zen da momentu honetan, oize tanto bateko abantaiatxu hartu. Sake Luzegia. Oso ondo. Laugarrena.
Mucho Xavi, ondo Xavi, venga, Venga, Xavi, venga! Lekerikaren etengabeko animoak. Venga, Xavi. Sartu eginda Ormabikoa, ez da askorik zabaleratu, baina behar bezala jartzeko denborarik ere ez dio eman. Barandikari, amairuna berdin, dos, jaun Andre Okados. Bai, bera pentsa baino gitxia saldu azkenin, eta gorputzera torriako pelotia, bera joteko zestiaz edo gatuko gala pelotia, baina gorputzera torriako. Ondo, jorro zara, Horrazkanean ies egiten ere. Venga, Tomás, vamos, Tomás! Eta ez du lortu ies egiterik, gainera etorri zai, ez du minik, baina... Venga, aire! Amairuna, haze tentsioa. Nabaritzen da, bai. Luzegi. Horre! Hirugarren pasa Urrutiak, lau ditu. Barandikak. Zai, bate, hause, venga! Hause egin behar dugu. Venga, Xavier, venga! Venga, voy, búscale! Ongi, luze. Punpagoran ongi Urrutia. Osta, izan da barruan. Sartu horrere Doni Ondarra, atzera. Sale! Venga! Tomas. Aire! Amarrean Lekerika. Sartu eta atzeratu Urrutiak. Ongi Unai. Ongi Urrutia, Ausar, bultzatzen. Eta erreboteatzerik ez du izan hemen Barandikak. 14 eta 13 eta zen nolako gazarekin jokatu duen tanto hau Donibane Garaziko aurrelariak. Bai, berak hartu daue bikotian sama hori, bera daroi aurrera, eta egiz esan, bigarren set honetan, oso joko ona erakusten dabil Tomas. Inderraz, ausardiaz, adoriaz, eta behitxu, aurreti di, eta ja malo tanto indabe, tanto txuga falta. Tanto txuga falta partida berdintzeko, lortuko ote dute. Gauzak estu dira hemen. Eta pilota zalen txaloak. Lucho Tomás, vamos! Izerdi arrastoren bat geratu da hor. Muy bien, Tomás, muy... Eta jentie gaurre beste iritzi bat eguko da, bez? Bikote urdinen gainien, aurrekuen eiben partidu edo gaur eitzen dago esan partidue, ez dauko inungo itxurarik bez, gaur isa ez ondo, konpenetraute, bigarren setonetan batez be, eta hor da biz, ondinok ez da kalien, tanto etxu bat egin de, desenpatera juteko, bizi da zondio. Lehenbiziko partidan galdu bakarrik ez, gainera irabazteko itxurarik ere ez zuten eman, beren jokotik urrutik eratu ziren. Winter Series Proan txapelketatik iritsitako bikotea da. Sailkapen txapelketa ura irabazi izanaren saria dute hemen parte hartzea. Oso itxura eskasa eman zuten biek, baina gaur ez dakit azkenean galduko duten, irabaziko duten, baina hau beste gauza bat. Aimar! Eutsi Unaik. Urrutia. Eskuinez atzera. Zaintasunak Barandikaren zat. Ongi eramandu. Urrutia. Moztu luze. Ongi Lekerika. Xavi. Zakas, Barandika. Eusten Aimar. Eskuinez orain. Atzera berriz ere. Luze. Dentro, suelta dentro.
Barrura indarrean. Búscale! ¡Aire! Venga, chula. Atzera, Urrutiak. ¡Aire, aire! Venga, Tomás. Eskuinez. ¡Aire! Atzera Barandikak. ¡Venga! ¡Suelta! Emateko agindu dio Aimarrek eta bai eman egin dio, baina kontroli gabe. 14. Bai, dana zemota junda, zeure edo neure, eta ez dau gape kontrolau, ez dau geratu pelotie, eta zeru eta jugako. Bueno, 14, baina sakea Barandikak atera behar du, eta presio handiko sakea da. Kendu beharra dauka. Bai. Iberten da, tensiñoie. Bai, horixe, eta pilotazaleak txaloka, beira. 1500 lagun gaur Gernikako jaialai pilotalekuan. Eta torren asterako beste horremeste salduta. Atera du Barandikak luzegi. Beno, hemendik aurrera ez dakiz zema sake geratuko zaizkion Barandikari. Agian, ondoren aterako duen hau izango da azkena. Baina agian, 3. joko bat ere izan daiteke. Eta han, ja pasarik egiteko aukerari gabe geratua da. Aze tentsio orain Barandikak. Motzean ongi gurutzatua. Aimar. Xavi. Venga, ale. Barandika. Ongi luzatua. Tomas labur geratu zaio eta hortxe bukatu da partida. 15-14. Garaipena Barandika eta Lekerikarentzat.